Imanol gozuki, bueno, Imanol, landutago garaipena gaurrukoa sokoiamosen aurka, berek azken minutu arte estu dute, baina azkenean saria etxan gatu da. Bai, posik ez, bueno, ez da erresa ez, emaitza oso motza zen, da, bueno, bukaer arte burruka egin behar, beraiek esprintziko jendea dira, bueno, baloi beldikako jokaldietan indartzuak, eta, bueno, bueno, posik, emaitza horre motza izan da, bueno, jakin deua, bueno, hiru puntua, ba, bueno, lortzea. Taldeak sendotasuna erakutsi du batez ere azken minututan, azkenean Sokoiamos komentatzen zenun bezala, ba, balorik heldu jokaldean oso arriskutsua da, azken minututan baita zentral bat igo dute aurrari moduan, baina, bueno, azkenean sanse, ba, hori, atzean sendo eta garaipena lortu. Bai, pena izan da, no? Bigarrena inda gero, ba, bueno, minutu gehiago ez zeudukitzea, ba, bueno, bi goloko bentaja hori ez. Segituan gola jaso deu, bi batekoa, naiz eta guk hirugarren egin berriro hirutabikoa segituan ariatu da. Orduan beti emaitza motza izan da eta olakoetan, ba, bueno, arriskutsua. Baina, bueno, jageraz bai lehendabiziko zatian ere ustez joko aldetik baita ere eta, bueno, joko aldetik dudik gabe gustora eta bigarrengo zatian baita ere, ba, bueno, emaitza horren motza izan da, bueno, jakin indegu, ba, hiru puntuak hemen gehatzea. Gorko hiru puntuekin, Sasek aurrera poso bat egiten du zelkapenean, jitxera postuak geroz eta urrutiago daude, eta horren mazte uran, Zamudio hori bisita, berriro ez, garaipen bat lortzeko elburarekin kanpora jokatzea. Bai, dudik gabe, ba, bueno, asmoa izango da hiru puntura lortzea, eta dudik gabe, ba, garaipen honek, ba, bueno, indarra ematei gu, ba, astean zehar lana hona egiteko, eta, bueno, kapasagean, ba, Zamudio gainditzen.